Letizia Canales naiz eta surflaria naiz. Surfa azkenean taulan zutik jarri behartzea eta bueno, olatu bat hartu. Eta olatuan zehar ba maniobra batzuk egin behar dituzu eta bueno, azken giroa amaitu, ez? Eta puntuak eta pues faktore asko daude, baina normalean epaileek nahi dutena ikusi da maniobra radikalak, abiadura, kombo maniobrak ere, hau da, maniobra diferenteak olatuan zehar, flow edo estiloa, ni azkenean entrenatzen dut, ez? Orduan goizean entrenamendu bat dakat, egun batean espezifikoagoa da, beste batzutan ba, free surfing delakoa da, eta libreago da. Eta gero, bueno, azkenean gero entrenamendu fisikoa izaten dugu eta gero beste baino bat. Egonaz ikasten, IBF ikasten, baina bueno, aurten ba postu bat egin behar dut eta ze joko olimpikoak daude oso gertu eta orduan ba bueno, surfan zentratuko naz. Hemen sopelan hasi nintzen, aizpa biki bat dakar, eta bueno, gure familia hondartzan bizi izan da, ez? Hasi ginen nire aizpa nagusiena zeukan tabla bat eta bueno, tabla lapurtzen, tal, eta hola nazi ginen. Aurten Zarautzen munduko kopan batean eta bigarren gelditu naz, eta niretzako oso garrantzitsua izan da, ez? Bi urte egonaz txapelketetatik at, erdi lesionatuta, erdi ondo, eta berriz ere final batera ailegatzea, ba, ostasun handia eman dit. Eta gero, ba, Europako brontze medalia. Helburu nagusiena orain da joko olimpikoetako sailkapena lortzea, eta gero zirkuitu profesionalean, pues, topo 30ean egotea aurten, ez? Barbados. Ez daukat gehien gustoko den dudan rutinarik. Zera da? Iskioak egitea, gorrotu dut. Mireia Belmonte. Lehenengo mailara. Bai, ez dakit. Ez daukat gustoko eritana, jaten dut. Blue Horizon, Maggie Mai, Roz Stewart. al otro lado del estrecho. Bai. Gorria. Tigrea. Belar jokeia. Joko olimpikoak.